gure dirutik bizi nahi dutela diogu. Europa osoko aberastasuna, Afrika, Amerika eta ekialdeko herrialdei lapurtu genien arren. Orain herrialde aurreratuak dira pobreziaren krisiaren erantzule, baina inork ez du lagundu nahi. Zabaldu ditzagun ateak. Ez da, guztion kezka, hau nola den posible ez gaudela galdezka. Anitz, etorkin da biltza, bizimodu baten bila eta guk daukagu giltza. Guretzat ordea denak, dira berdinak, lapur zikinak, kabroiak, gaizkileak. Beldurra jena zalak, arropak eta hileak, zenbat trajuizio zure barruan gordeak. Alokairu edo hipoteka ezin hori aztu, kajeroan lo egin zetzurik eztu. Mierda honek, ze hosti pentsatuko dute, kanpotik datorzen emakume eta gizone. Eta uste duzunean gu gaizki gaudela, egira nola bizi diren han Angolan, Tailandian, Sirian edo Yemenen. Umeak ez baitira goxe ziltzen hemen. Etorkinak bete du berriz hildakoaren poltsa. Ze erru du errefusiatuak, bomba hotxen erruz erritik usatuak. Nire amorru superlatiboa, ez da erlatiboa, tau da motiboa. Arrazakeria da bazterkeria, elikatzen ditu gure utzikeria. Injustiziak salatzen ditugu maiz, gure artean torkanpoan ez da zer aldatzen. Ez dakit nik beldurra ematen dit, esaten dutena zenbaiten ea zetaik. Gizakien erdiari falta zaio arnasa, augustiaren aurrean diskurtso erraza. Ke pasa? Haiekin goaz atzera, beldurraren politika, Pascal Casado eta Rivera. Bihotz gabeko zenbait enpresari, bereko idire eskutuan sistema honen agintari, ta bestain bat politikari. Aberazten dira gezurrak saltzen gizarteari. Etorkinak neurri batean, zenbat ikusi ditut supermerkatuko atean. Ez dugu merezio delako miseria. Duintasuna galdu bidaia tu bitartean, hartu ditzagun behin goz gure artean.